Hay un trueno. Una construcción megalítica de la edad de bronce. Más o menos un dolmen, Tricuarri, los 2000 antes de Cristo. La Artajona es mucho más grande, tiene casi 2 metros de altura. ¿Conoces la Artajona? Es. Pues seguramente esta sería la tapa. Y el muerto de ahí debajo. Los muertos, un montón, es un túmulo artificial. ¿La tapa esta? Sí. Un dolmen de corredor. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Bueno, aitura den bezala, lau haizetara egiten ditugu jaunaren hitza. Lehendabizi ekialdera. Jauna zuekin. Eta zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintzat zuri jauna. Jesus txalupan sartu zen eta ikasle jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitz handi bat itsasoan. Ur palastek txalupa estaltzeraino. Bera berri lo zegoen. Ikasleek beraren gana jo zuten eta esnarazi esanez. Salba gaitzazu jauna, galdua gara. Jesusek orduan, zeren beldur zarete siniste gutxiko, eta jaikita haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen, eta gizonaiek harriturik honela zioten. Nor dugu hau, haizeak eta itsasoak ere obeditzen baitiote. Jaunak esana... Eskerra zuri jauna. Orain denok hegoaldera begiratzen dugu. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aintzat zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien, jainkoaren erreinua lurrean hazia ereiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona lo dago gauez eta jaikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta azten doa. Eta gizonak ez daki nola. Bere berez ematen du lurrak uzta. Lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean igitaia eransten zaio helduak baitaute gariak. Jaunak esana... Eskerra zuri jauna. Orain mendebalderan, denok jauna zuekin... Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintzat zuri jauna. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 99 larrean utzita galdutakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean lepoan hartzen du pozik eta etxera iristean lagunei eta auzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezten erekin, aurkitu dut galdu zitzaidan ardia, haranik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten 99 zintzoengatik baino. Jaunak esana... Eskerra zuri jauna. Azkena iparralderantz egiten dugu. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintzat zuri jauna. Jesusek esan ziren. Ni naiz egiazko mahatsondoa eta nire aita da mahastilaria. Nire gan fruiturik ematen ez duen aiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak imatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta ni
zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman mahatsondoan ez badago. Eta zuek ere nigan ez bazaudete. Jaunak, esana? Eskerra zuri jauna. Eskatzen dugu bereintazioan gure lurrak emankorrak izan daitezen eta gure bihotzeko lanak ere bai. Ondasun iturria zaren Jainko jauna, apalki eskatzen ditugu gure lurrak eta lanak emankorrak izan daitezela. Eta zure doainez poztuta, zure gorespena beti abes dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta bedeinka zaitzatela Jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak bedeinka ditzala gure lurrak eta gure bihotzak. Amen. Was el